apurtzuet umieri laguntzentzo beran garapen bai motrizean eta bai garapen psikologikoan be bai ibilbide horretan, ezta? Laguntzentzo praktika bat da. Bai. Eta noiztik egiten duzu hemen San Fidel ikastolan? Bueno, gu hasi gara, hasi ginen oindala 3 urte edo hortik, eta eitzen dugu urte bateko umietatik hasita, lehen hezkuntzako lehenengo mailara arte. Eta abantailak edo abantaila nagusiak zeintzuk dira? Bueno, abantaila nagusiak die, apurtzu bat, umean beran garapen evolutiboan, prozesu horretan errespetuz tratatzen dela, ezta? Umearen garapen evolutibo hori. Gelan edo psikomotrizitate gelan dispositibo desberdinak montata dauz, umeak euren mugimenduak eta eurek behar daben guztia espresateko moduan, baina bakoitzak beran erritmoak mantentzen dauz, ezta? Ez da eser behartzen, eta, apurtzu bat euren garapenari begire dau beti. Umeen erantzuna zelakoa da, posik dagoz? Bai, asko gustatzen dake, da geizen gustatzen daken momentue. Bai, izeten da, saio luze bat, beti eitzen dugu gaztien baten, eurentzat lasaigarrize edo egoten die oso posik, ze dauki aukera, eurek diren moduen, benetan diren moduen espresateko, ezta? Eta inolako presio barik, eta, lasai sentitzen die, da inguru seguru bet, eurentzat, eta, beti dakizie, hemen babestute sentitzen direla, gela honetan. Gela honetan, eta ikastola guztizen ez da, gela honetan bereziki, dauz, seguru, hori da, geizen igartzen dana, bai. Haino, orduan, suposatzen dut etorkizunari begira mantenduko dozuela, praktika hau? Bai, guretzat aurrezkuntzan ardatza da. Eta lehen hezkuntzako lehenengo mailara arte luzatu gendun, ikusten gendulako oso onuragarriz dezala umientzat. Ederto, Ainhoa Begoña, aurrezkuntzako ikaseta burua eta irakaslea, mila esker, Bizkaia Irratian egoteagaitik. Vale, mila esker zueri. Prestatu baldozue, mateko azterketa, bihar goizean egin behar dozu eta. Bihar guk azterketa, ez da bidezkoa, ainazkarrik astea da ezinezkoa. Andereño mesedez, aldoz atzera
Guk azterketa ondo nahi dugu prestatu. Berriro zatozie, aitzaki bardinaz, ondo prestatu leike zitxolan eginaz. Baina ez dugu ulertzen, orainik den dena, batez be Pitagoras horren teorema. Errefrauak dinona, ikasi beharko, gaur egin daikezuna ez utzi beharko. Mesedez ta favorez, hau da azken aldia, aurrerantzean dugu ikasiko aldia. Ai, naizta erabakia, egon gure esku, ikasle nahietara gu beti tolestu. Opa, Andereño! Onena zara!